Gaurkoan San Ferminen bertze begiratu bat izanen dugu, hain zuzen ere, begiratu sozialago bat, lehenik eta behin Teletaxi San Fermin kolektiboaren protesteak zein diren ikusiko ditugu. Hain zuzen ere, hauek San Ferminen aurretik hasi ziren greban. Hauek dire, taxiak kudeatzen duten, zentralita, deiak hartzen dituztenak, eta haiek kexaka daude, haien soldaten igoera eskatuz, eta horretarako Josu Caballero haien elako delegatuarekin egoteko aukera izanen dugu, eta ondotik Amaia Zubieta, Iruñako Nafarroko eraso sexisten aurkako plataformako kidearekin egonen gara, hain zuzen ere jakinen duzuenez, bortxaketa baten salaketa izan dugu, baita ere beste lako eraso sexista ez hain intentxo andana baten ere salaketak, eta guzti horretaz hitz egiteko ere berarekin egoteko aukera izanen dugu. Hemen gaude, Iruñeko taxien geltokian, San Ferminetan egoten diren tokian, hemen Zara dagoen toki honen ondoan. Hain zuzen ere, azken asteetan elkarrizketatu genuen Josu Caballero, gero ere elkarrizketatuko duguna, bera Teletaxi San Fermin, enplegu zentro bereziko kidea eta langilea da, eta haiek, San Ferminen aitzinetik, aurretik, hasi ziren greba mugagabean sartu ziren, hain zuzen ere, San Ferminak zaitoztelako, izan ere, aurre akordio bat sinatu zuten enpresarekin haien soldatak prezioaren indiziaren arabera igotzeko, hau da, erosa ahalmena ez galtzeko, nolabait ere, prezio guztiak azkenean igo egin dira, eta soldatak ere horren arabera igotzea eskatzen dute, eta hain zuzen ere horretarako konzentrazioa, gaur hementxe bertan, erramezala, teletaxikoak greban daude, beraz, taxiek lan egiteko zailtasun gehiago dute, eta gero, Josurekin elkarrizketa. Eta Josu Caballerorekin gaude, Teletaxi San Fermineko, elako delegatua, langilea ere, noski, egunon? Egunon. Hain zuzen ere, orain, konzentrazioa biltzen ari dira, hemen egon dira, taxien geltoki honetan, protestan. Josu, atzo egin behartzen duten konzentrazioa ere baina, notizia txar bat jaso zenuten, ezta? Hori da, notizia txar bat jaso genuen atzo goizean, deitu ziguten esanez, bezperan langile bat hil egin dela. Kide hau nor genuen, Julio izena zuen, langile hau,
eta bueno, dirudienez astelehen arratsaldean gertatu zen gutxi gora bera, eta gu entratu ginen atzo goizean. Berri txarra, beraz horregatik ez, lazo beltzau ekartzen duzuna gaur, Josu? Hori da, zoritxarrez, ondorio hau, gertakizuna hau, deno gaude pixka bat, Pixka xokean, ez? Atzo erraten zenuen Josu gainera, justo elkarrizketa bat zenuela, eta errantzi zuten, eta pixka nahasia hartu zizun. Hori da, ez, harrapatu zitzailean, ordu erdi helenago albiste hori jaso nula, eta xok bat harrapatu zidan. Josu, zer moduzko izan zen kasu honetan erantzuna enpresen aldetik, gertakizun horrenen aurrean, zuk erran bai zenigun hain bestetan, nolabaitere enpresak, nahiko harreman hotza zuela zuekin, ez? Bai, enpresa gurekin harremana oso hotza dauka, atzo jaso genuen korreo bat, esan ez, sok bat izan zela, baina ondorioan jarri zitzegun korreo berdinean zerbitzu minimoa lehen pasatzeko. Ni pentsatzen dut ez dela momentua gauz bat bestekin hastea, ez? Beraz, doluminak, baina eskatzen lanean segitzeko. Bai, hori da, zerbitzu minimoak bialtzeko dakagu jarrita 15-eraino, orduan 16-tik aurre egutegia jarriko dugu, hilabete bukatu arte, zerbitzu minimoa goizeko, arratsaldekoa eta gauekoa. Baina esaten dut, nahastu egin zuten gauz bat bestekin, eta ni etxe iruditzen zela egokiena hori egitea. Hortxen, Julioren berri txar hori, ez behar hori, besarkada bat hemendik familia guztiarentzat. Josu, zentratuko gara, zuen protesta honetan, oroitarazi guzu, zer den pixket aldarrikatzen duna, zer gertatu zen, aurre akordio bat zenuten enpresarekin, zer da eskatzen zenutena? Bai, hori da, gu daramak genuen urte eta erdi baino gehiago negoziaketan, eta otsailean iritsi ginen adostasun batea, enpresa eta langileak 2021 batean soldata eguneratua, 2022 soldata, kapia, eta 2023 kapia gehi erdi puntua. Zer gertatu zen, apian, amabian, enpresa esan zigun, ez zula onartuko aurre akordio hori. Ez dugu ulertzen, zu edozen lekutara kontrato bat sinatzen baduzu, errespetatu imar duzu. Eta hemen berdintzaiote, hemen aurre akordioa o akordo bat, berdintzaiote, baina gu exigitzen dugu errespetatzea aurre akordo hori. Eta ikusten zaiote ez daukatela inongo giroa esateko goazen bilatzea. Ez daukagu, apiriatik ez daukagu inongo erantzuna, inongo konversazioa, inongo elkarrizketa ez daukagu erzetxo ere. Ez dire, zuekin zertarako komunikatu, ez duzu deus jaso haien partetik? Jarri beraien aldetik ez dira gurekin inongo harremanik jarri ez. Kontsumo prezioen indize horren arabera soldatak egokitzea, ez dakit zuentzat garrantzitsua da Josu, ez dakit pauso importante bat izanen zen zuen soldatetan? Bai, erosteko almena ez galtzeko oso garrantzitsua da. Ikusten badugu deno, juten garenean erosketa egitea o gasolindegira horrelako gauza patrika sentitzen da. Orduan, hori da minimoa, kapia eskatzea, ez gaude eskatzen beste munduko gauza. Orduan, hor gabiltza, eta momentuz hor gabiltza greba mugabekoa. Hau gainera izaten da, zerbait nahiko tipikoa, ez? Inflazioa dagonean, prezioa goratzen dira, baina soldatak ez behar bezala, hau izaten da, handizokitan ematen den zerbait, ez da? Orokorrean lantoki askotan gertatzen ari da hori, orduan, guk uste dugu kapia gutxienez hori da, gutxienez eskatu behar dena. Baina beraiek ez daukate inongo talanta aurre egiteko, behia daude arro, eta momentuz, esaten dut, ez daukagu inongo harremani beraiekin. Eta Josu, gainera, nolabaitere enpresaren diru hori, ezingo lukete erran, haientzako galerak direla, zeren diru laguntzak kudeatzen dituzte, ez da? Hori da, ni hemen galdetzen ari naiz, mankomunidadea eta Nafarroko gobernua diru laguntza jasotzen dute, eta ez dakit, ematen dute bikote bat de konvenientzia. Zeratik gu mankomunidadea elkarrizketa bat eskatu genuen,
ja lehengo hilabetean, eta oraindik ez dugu jaso erantzuna, eta mankomunitatea da arduraduna, garraioren, Iruñako garraioren komarkakoa arduraduna da. Orduan, ematen dut, bion artean oso ondo ematen dila. Nafarroko gobernutik ere ez duzu ezer jaso, erantzunik edo zerbait? Nafarroko gobernutik ere ez dugu inongo erantzunik jaso. Beraiek ere diru laguntza ematen dute, orduan, beraiek ere ardura egin behar dira esatea teletasi enpresari esatea errespetatzea akordio hori. Josu, erran bezala, greba mugagabe honetan sartu zineten, hain zuzen ere, San Ferminen aurretik. Bueno, zer moduz doa greba, ez dakit kalte handiak suposatu dituen teletaxiarena, zuek egiten duzen funtzio hau da, telefono deiak hartu eta kudeatu, ez dakit kolapsatua dago zentralita, nola ikusten duzu kontua? Kontua zentralita ikusten de, bai, beraie San Ferminetan kalean jaso dute, baina kontutan eduki behar dute guk gestionatu egiten dugula deia guztiak. Gestionatu esan nahi du deia guztiak guk deitzen digutena guk taxisai zerbitzu horiek ematen dugu puntu konkretu batera. Orduan, horiek nahiko zalantzak eta kontuz horrekin, zati amazitik aurrea ez da bukatu. Zerbitzu minimoa daude, askoz gutxigo izango dira jende lanen, eta orduan taxi mundua ez da gelditzen San Fermina bukatu ondoren. Taxi mundua San Fermina bukatu ondoren deiak segitzen dute, eta jendea ateratzen da, herriko jaiak eta gauzak asko, eta komediak izango dira, zati guk ezin dugu atenditu deia guztiak, orduan arazo handiak dizkie, beraiek oso harro daude, baina ez dira horrela izango gauzak. San Ferminetan gainera, taxiek bereziki lan handia izaten dute, ez bakarrik jende kantitatearengatik, baizik eta, deiak ere komplikatuagoak direlako, atzerriko jendea handia dago ez, eta beraz hori ere kudeatu behar da, bertze hizkuntzak jendeak ez du ezagutzen hiria, ez da, beraz horre ere komplikazioak. Ez da bakarrik Iruñako jendea ditzen dula, badago jende asko kanpotarra ditzen duna, eta gu saiatzen gara kudeatzea jende hori, esatea zer ikusten duzu, nun zaude, pixka puntu konkreto bat emateko zerbitzu hori, eta hori kalean ez da ematen. Orduan, hori guk egiten dugu zerbitzu hori. Orduan, udaran kanpotar asko daude. Ez da gelditzen San Fermina. San Fermina bukatu ondoren jendeak turismo asko etortzen da hoteletara. Ez da bakarri San Fermina. Orduan, kontutan eduki behar du hori. Eta egoten dira kongresu zerbait badago, ere bai, uste dut. Eta orduan, ez da inerresa. Eta, beraz, historia guzti hauek jarri behar izan zenuten zerbitzu minimoak, baina erraten zenuten zerbitzu minimoak ere agian altuegiak eskatu dizkizuetela, ez? Bai, eman ziguten San Ferminan oso altuegiak, eta orain 17 aurrea, izango dira komilan artean pixka bat normalizatuago. Hori esan nahi du, deia gutxigo jasoko dugula. Hori esan nahi du, zerbitzu asko zakarrago emango dugula, ez dugula deia guztia jasoko. Josu, ez dugu aipatu, baina nolabait ere junta honetan dagoena erabakitzen dire hain zuzen ere taxiak, ez? Hau da, taxistak, dire 300 eta piko ez dakiz zehazkizen bat? 310 dira, eta junta honetan dira, junta diretiban 7. Eta momentuz, esaten dut, beraiek daude hori, arro, eta, beraiek ez dira hortikan gesten, orduan, ikusiko dugu, hemendik aurrea gertatzen da, baina ez dugu ulertzen, diru laguntza jasotzen dute, eta gure lehentasuna eta hori, diru laguntza jasotzen dute, eta ez dugu inongo erantzunik jasotzen, eta ematen du, beraie favore bat egiten dira, eta hori ez da egia, gu gure lan egiten dugu, eta gure zerbitzua ematen dugu, hori kontutari ediki behar dute. Baina, Josu, diru laguntza hauena, erran nahi dut azkenean, zer gertatzen da, haiek jasotzen dutela eta ez dizuetela dena zuei pasatzen, edo zer da, erran edu zergatik ez dute goratzen zuen soldata KPI-aren arabera, hau da, haiek zati bat hartzen dutelako haientzat? Diru laguntza, esan nahi dut, diru laguntza, taxista bazkide bakoitza ordaintzen du kuota bat hilabetean, gero diru laguntza.
hori diru mordozka da. Hori ez duzan nahi, soldata guztia gurea beraien urteko diru guztia joaten dela. Joango da erdia baino gutxigo. Orduan beste guztia beste gastutan dago. Orduan ez duzan nahi kapila jotzeko kriston sakrifizioa egin behar dutela, zati beste gastuak dauzkate. Ez dijoa gure soldatan diru guztia. Orduan, hori horrela da. Zagit, Josu, taxistei kalkulo bat egiteatik, zenbat suposatzen aldie, zenbat gehiago suposatzen aldie hilabetean zuen soldatak? Genuen 4 euro bakoitza. 4 euro bakoitza San Fermietan propinatan bakarri gehiago jaso dute. Orduan, suposatzen du oso gutxi, 4 euro hori da gutxi. Eta Josu, ez dakit taxisten erantzuna, juntatik aparte gainerakoena, batzuek zuen aldea agertzen diren edo isilik dauden? Batzuek gure aldeen azatzen dire personalki. Ez dute arpegia ematen, baina personalki badaude gure aldeen daudena irtenbide bilatzea. Josu, San Ferminak bukatzear daude, hortzegunean bukatzen dira, eta gero zer? San Fermina bukatuko dira, eta gu segituko dugu greba momentuz. Orduan, beraiek gurekin harremana jan arte oso erresa daukate. Harremana jarri aurreko ordua sinatu, eta orduan ja etzen egongo greba mugabekoa. Josu, bukatzeko, mezu bat, juntarentzat ikusten ari badira hau? Juntari esaten diot, ze pentsatzen dute, oso arro daude, baina egoera hau, espentza San Ferminean kalean lan asko eduki dute, baina hemendik aurrea ez da San Fermina, baina jendea ditzen du. Jendea ateratzen da, igerilikuretara, terrazatara, jatetxetara, hoteletan ditzen dute, orduan espentza hau hemen bukatzen dela San Fermina eta kitxo. Jendea segitzen du, deitzen tasizai, eta arazoa egongo dira. Josu Caballero, usten zaitugu, mila esker handitz, eta ikusiko dugu nola jarraitzen duen greba honek. Mila esker eta ongi segi, edo ongi bukatu San Ferminak. Eskerrik asko. Eta momentu horretatik ez du ezerez gogoratzen. Ordu batzuk geroago, Mendillorriko kale batean agertu zen eraso sexualak jasan eta gero. 2 años después, por fin, nunca estuvisteis invitados, ni antes ni ahora. Aquí nosotros ponemos las reglas del juego y no todo vale. Desde el sábado han sido varias las mujeres tras haberse sentido un pinchazo. Agresiones como estas son inaceptables. La intensidad de las que hemos tenido conocimiento. Y ayer mismo se denunció una agresión de alta intensidad. La noche del sábado, una mujer salió de casa de unos amigos en San Juan. Sobera gaudenak, soberan daude haiek, nahi ez dugunean ukitzen gaituzten lerdeak, infinituraino tematzen direnak, kolpatzen gaituztenak, zezu erasoa egiten digutenak, emakume izateagatik gure espazio okupatzen dutenak. Hoe dira soberan daudenak. Argi gera dadila, gu ez gara etxean geratuko. Kaleak, gaua, eguna, jaiak ere gureak dira. Ez diegu bat bera ere pasako, nazkatuta gaudelako kontu honekin, eta ez diegulako bildurrik, bakean uzgaitzazen behin-behingoz. Emakumeok ere tokia izango dugun jaiak nahi ditugu, libre izateko eta ausartak izatera behartuta egoteari usteko. Disfrutatu nahi dugu,
honekin hemen ez dagoela lekurik haientzat. Estamos hartas. Estamos hartas. No somos nosotras las que sobramos. Sobran ellos, los que nos agreden sexualmente, que ocupan nuestro espacio solo por el hecho de ser mujeres. Esos son los que sobran. Que les quede claro. Nosotras no nos vamos a quedar en la casa. Las calles, la noche, el día, las fiestas también son nuestras. No les vamos a pasar ni una, porque estamos hartas de esta mierda. Queremos disfrutar, no queremos agresores en nuestras fiestas. Que les quede claro, con esta kuartotan ere etzen txarra, baina bueno. Ez, baina, bueno, posible egiten baldin bada, pues egiten ditu bia jarraian eta jazta. Eta listo, zuretako ere bai, pues, hobe. Bale, Amaia, pues, egurra. Amaia, eskezut izan bat ere denborari behiratzeko egun hauetan, badire oraingoz bi bortxaketa salatuak, bida errandiaten azkeneko. Ez, bakarrik bat, nik ez dut izan beste berririk, eskatu dut, jasotzen duen harremanak datu ofizialekin eta hola da iratze, kontrastatzen du, baina ez dit ezer esan. Bale, eske errandit lagun batek berak bi aitua zituela eta ez dut izan denborarik prestatzeko. Pues ez, nik gutxienez bestela esango zidan, eta ez dit ezer. Bai, pentsatzen dut alako zerbait, elegante. Bai. Amaia, eraso sexisten aurkako Iruñerriko plataformako kidea. Nafarrokoa plataforma, Nafarrokoa. Eta, lehen erran bezala, Amaia Zubietarekin gaude, Nafarroako eraso sexisten aurkako plataformako kidearekin. Egunon, Amaia? Egunon. Bueno, mil esker guretzat denboratxoa hau hartzeagatik, badakit gainera oso lanpetuta zabiltzala. Bueno, Amaia, zoritxarrez, aurten ere, bortxaketa baten berri dugu. Ez dakit, ze informazio duzue ez behar honen inguruan. Bueno, egia esan ikerketa egiten ari dela eta gu bakarri datua jasotzen dugun eta usten dugun ikerketa amaitu arte ez dugu zehaztasunik eskatzen eta gainera errespetu osoa eskaintzen diogu biktimak izandakoei eta ez zabaltzea ez da ere edo ez elikatzeko morboa gai honen inguruan.
gure eginkizuna da salatzea gertatutakoa eta jendarteren erantzuna prestatzea, eta hala izan zen. Atzo egin zen elkarretaratzea plazan, Gaztelu plazan, eta hiritarren erantzuna paregabekoa izan zen, eta txalogarria errefusatzea aho batez olako indarkeria sexista. Amaiak ez dakit merezi duen sartzea gehiagotan erranduzu ikerketa prozesuan dagoela, beraz, ezin dugu gehiegi sakondu, ez dugu datu gehiegi. Ez, bakarrik datuak ofizialki esan dena izan zen, neska hau bere kuadrillarekin faldu zuen Donibane auzoan, eta ordu batzuk gerosago agertu zen, erabat galdurik eta hola, Mendillorri auzoan, eta zegoen egiaztatuta eraso sexualai latza izan zuela. Eta hortik aurrera, guk ez dugu datu gehiagorik, eta ez dugula gehiagorik ikertu nahi, ez bada berak eskaintzen ez badu. Eta, ikerketa poliziala aurrera jarraitzen du, eta ikusiko dugun horren emaitza, ez? Dena den... Bai, bota. Ez, dena den, gu protokolo deitzen dugun hiritar oroi olako errefusatzea ekitaldira gonbidatzen dugun, intentsitate handikoa eraso sexuala daudenean. Horrek ez du esan nahi, nolabait salatu nahi dugun mota guztietakoa. Atzoko datuekin, gaurkoak ez dizkidate pasatu oraindik, ziren 21 salaketa intentsitate bajuko erasoak. Ikutzea, molestatzea edo lakoa. Guk esan nahi dugun, guretzako eraso guztia garrantzia dutela. Eta horiek dira errespetu eza erakusten dutela emakumeengan. Eta amaitu nahi dugun mota guztietakokin. Jaiak ongi bizitzeko behar direla gure arauak, joko arauak onartu, eta bizi askatasunez eta pozez gure eta laitasunez eremu guztietan eta jai eremuan ere. Gainera, salatzen diren eraso hauek, pentsatzen dut, ez puntotaraino izango diren izebergaren punta, hau dira salatzen direnak, eta gero bertze zenbat egongo diren, ez direnak argitaratzen. Eta gainera, guk gonbidatzen dugun salatzera beti ere hori nahi badute eta presio sozialik gabe. Askotan, gehien bat intentsitate handiko erasoetan eta hola, askotan pasatu behar duten emakumea salatzeagatik, jasan ezina dela, eta orduan bakoitzak ikusi behar duela, ea prest dagoen presio hori jasatzeko eta beste aldetik egia da, probableki zuk esaten duzun bezala izeberg punta dela, eta hala izan dela beti erasuena, baina baita ere egia da ezin dugun gu kuantitatiboki baloratu lehenago gehiago edo gutxiago ziren zergatik. Orain badaudela baita ere errestasunak modu nahi baduzun anonimoan salaketa horiek egitea. Ez bai kasetan, bai polizian edo bai gure telefonoan. Orduan egia da emakumeak modu honetan eta diskretoki tratatzen badira bere datuak eta hola prest daude baita ere edozein motatako erasoa salatzeko. Eta hori posgarria dira. Gure ustez. Posgarriena izango zen erasoak ez izatea, noski. Nolabait, Amaia, beraz, ez da errexarratea, azken urtetan goratu diren edo jeitsi diren, izan ere salaketak igual igo dire, baina horrek ez du erran nahi erasoak, ez, kuantitatiboki igo direnik. Baizik eta agian salatu egiten direla. Bai, hori da, eta esan nahi du, omerta hori hautsi dela, eta emakumeak ausartzen dira, esatera, beste gunean, komentatzen ziguten, orain ja gutxienez ez da onartzen San Ferminetan dena balio duela.
ez? Lehenago, bueno, ze emakumea, nola zareten, total, bakarrik ikutu dizut ipurdia. Pues ez, orain nire ustez, onartzen, nire ustez, pedagogia egin dela mugimendu feministatik, ohartarazteko jende guztiari, ezin dela gure gorputza erabili, ez da ikutu hile bat guk nahi ez badugu. Eta hori pizkanaka baitare buruetan sartzen ari dela. Eta alkohola ez dela aitzakia eta joko aragoa gu jartzen ditugula, ez? Behin, Iratxe Albarezekin hain zuzen ere, kasuistika solasean kontatzen zigun, harritu zidan datu bat zela, erasoen portzentai handi bat inguruko pertsonetatik ematen dela. Ezakit erraten zuen, eguneko 80ko datu bat edo ez. Karo, honek zailtzen du ikaragarri pila, salaketen prozesua eta hau dena argitarat ateratzearena, ez? Guk beti pentsatzen dugu, perfila izango dela etortzen den ingeles mozkorra, baina kontuz, hemen ez, gure inguruko jendea izaten aldea. Bai, eta askotan kuadrillakoak ere, konfiantza giroan eta hola, asko zailagoa da baita ere, salaketa egitea, eta orduan, historia da, gizonengan egin behar dela, eta ni ustez, aurrera pena daudela zentzu horretan, eta peinetan adibidez, peinektako neska feministak eta hola, aurten irustez kanpaina polit bat egin dutela esateko beharrezkoa dela jai eremuan protagonistak direnen artean aztertzea gaia hori sakonki eta zer eskatzen dugun eta nola izan behar diren portareak aztertzea denok disfrutatzeko, emakumeok aukera izateko disfrutatzeko jai giroan. Eta bide bat egin dela, nire ustez 2011an hasi zela mugimendu feminista hausnarketa hori egiten eta plazaratzen, 2014tik instituzioekin lanketa baita ere egiteko protokoloak ezartzeko, baina bide bat egin dena jarraitu behar dugula sakontzen eta aurreratzen. Amaia, ez dakit jakinen duzunzuk, adibidez, alkoholaren kontsumopean egoteak, efektupean egoteak, gero, zigorra ezartzerako orduan, agravante bezala funtzionatzen du, badakizu? Ez, nire ustez ez dela funtzionatzen, baina orain arte, lege berrian oraindik ez da atera, esaten dena bai dela bai, lege horretan segurazki indarrean jarriko dela hurrengo hilabetetan, lehenago konsideratzen zen eximente, ez, alkoholaren pean egotearena, eta orain hori kentuko dela. Ez dakia larreagotzen dena, baina gutxienez, ez dela gutxitzen zigorra, hori bai. Baina, gu zigorren kontua ez dela garrantzi gehiena ematen dioguna, gure jarrera ez dela bat ere punitibista. Ni pensatzen dugula, ezik eta bitartez, hausnarketa sakona baita ere gizonen taldeen artean, peinetan eta toki guztietan, kuadrilletan eta gizonak bere izan duten privilegioak hausnartu behar dituztela eta hoiei uko egin eta jaietan ere errespetatzera emakumeok nahi ditugun arauak denok pozik egoteko olako eremuetan. Hori hitz egiten ari garela jai eremuetaz, ez? Amaia, azkeneko galdera bat, entzuna da, ez dakit kaletan, ez dakit zerren zurrumurru baten, ez dakit informazio fidagarria den, baina, nolabaiteko sustantziak ere erabiltzen ari direla, edalontzietan botaz, inkluso erraten ari dira jerengilekin jendeari horiek txertatuz, nolabait ere, kontzientzia galtzeko burundangarekin erabili izan den bezala, hortik, nordaki zer egiteko. Ez dakit honetaz badakizu zerbait Amaia. Bai, kasu, ni dakidanez, edo gutxienez atzoko datuetaz, genuen lau kasu, ziztadak nabaritu zutenak eta gero gaizki edo ondo eza sentitu zutenak. Zorionez, lau kasuetan
kuadrillan zegoen lagunen artean eta gaizki egotearekin arreta egin zitzaiola beralaxe eta ez direla gero erasoak honen inguruan izan. Egia dela, badakigula edarietan eta hola nahiko arrunta dela eta gero eta arruntago zoritzarrez, eta lehenago kasu horiek ziztadan bitartez baita ere sartzea substantziako kohortea galtzeko edo guztiene kontzientziak galtzeko, hemen txenez Euskal Herrian ezen ezaguna, ematen duela lehenengo kasua direla, hala ere ez dakigu ze puntutaraino den horretarako, eraso sexualak izateko edo ez, ziztadan marka bai baziren, eta badakigula protokolo sanitario, osasun protokolo martxan jarri zela, berehalaxe ikertzeko ia sustantziaren bat aurkitzen zuten. Ikerketa martxan dagoen, eta baita ere suposatzen du komunikatuko dizkigutela ondorioak, momentuz ez dakigu ezer gehiago. Kezkatzen gaituela praktika horrek eta informazio gehiago izatea komenigarria izango zera. Amaia Zubieta, eskertzen dizugu deia hau hartu izana, utziko zaitugu, badakigu lanpetua zaudela, ea San Ferminen bukaeran edo badugun aukera balorazio orokor bat egiteko, mila esker handitz eta ongi akitu San Ferminen. Venga, mila esker zuei, urrengo arte. Ikusi duzuenez, teletaxikoak greban borrokan segitzen dute eta San Ferminen ondotik ere jarraituko dute, ikusiko dugu. Zertan bukatzen duen horrek, eginen diogu jarraipena eta ikusi duzuen bezala, bortxaketa horren salaketa egonda, bertze 20tik gora salaketa, eraso sexistenak, eta erraten zuen bezala, Amaiak erratu zuen bezala gainera inguruko jendearenak izaten dire salaketa horiek, eraso horiek, enbarkatu. Beraz, hortzen Amaiaren mezua, ez dezagun konplizitate hori onartu eta apurtu dezagun hori, ausartu gaitezen horrelako kontuak salatzera eta moztera.